Ni Bernata Puntonzain naiz, zuzendaria, gidoilaria ere. 2026an izan naiz hautatua Tabakaleran, 20 urte telesailarekin. Proiektu hau hasi zen ikusi nuenean eskuinmuturraren gorakada. Orduan hori ekarri nahi nuen familia batera ikusteko norbanakoari zelan aldatzen duen urteak pasa dela. Ze askotan egunak pasata ez ditugu aldaketak ikusten, baina igual 20 urte hartuta badakigu egon direla aldaketa nabariak. Hartu ditut pertsonai ezberdinak, bakoitzak bere ikuspuntua duena, eta ikusten dugu nola aurrera joaten diren eta nola beraien pentsamoldea aldatzen joaten dela urteak pasa dela. Telesaila hau gertatzen da dena leku batean, etxe batean, orduan da oso dinamikoa eta gustatzen zait ere oso korala izatea, denok izatea bere ikuspuntua, beraien arteko harremana erakustea. Horrekin batera atzetik agertzen da politikari bat, eskuinmuturrekoa dena, polemiketan sartzen dena eta gero ja ikusten dugu nolako goraka izaten ari den gure gizartean ikusten ari dugun bezala. Igual oraindik nik oso sartuta nago proiektuan eta beste ikuspuntu ezberdinak ikusten ditut, oso pozik nago honekin hasteaz.